urren honek hiru ardatz nagusi izango ditu. Lehenengoa, Estatu Espainiarraren eredu baztertzailea, biktimen berdintasuna bermatzen ez duen eredu baztertzailea eta impunitatea salatzea. Bereziki, gure hiriaren Gasteizko bihotzean eraikiko duten biktimen memoriala. Terrorismoaren biktimak soilik kontutan hartzen dituen memoriala. Eta honekin batera salatu nahi dugu, bai Gasteizko udalak, baita Eusko Jaurlaritzak memorial horretan parte hartu eta babesten dutela. Hau da, patronatuan parte hartzen dutela. Bigarren ardatza herri mugimenduena da. Beti esan dugu herriak babestu egin duela gure borroka hasiera-hasieratik. Herria izan da instituzioen auspoa. Eta irre mugimendu hauek izango dute garrantzia berezia urteurren honetan. Parte hartuko dute manifestazioan eta baita ere ekimain ezberdinak antolatu dituzte. Bai errekale hor, bai abetsukoko auzo elkartekoek. Hirugarren ardatza emakumeen borrokarena izango da. Bat egin nahi dugu martxoak 8an egin den deialdi greba deialdi feministarekin. Izan ere, emakumeen paperagatik izan ez balitz 1976ko borroka hauetan greba horrek ez zeukan indarra izango. Horregatik, haien borroka gure borroka ere badelako eta salatzeko arrazoiak ez zaizkigulako falta, ba martxoak 3ko 3 honetan emakumeek paper nabarmena izango dute.